Erreferentziek bere biziko garrantzia dute. Irakurleari artikuluko informazioa egiaztatzea ahalbideratzen baitie. Baita edukia garatzea ere. Sartu euskarazko Wikipedian eta saioa hasi. Bilatu landu nahi duzun artikulua. Behin artikulua aukeratutakoan, egin klik aldatun. Artikuluari erreferentzia bat txertatzeko, kurtsorea erreferentzia izango duen hitzaren edo esaldiaren ondoan jarri. Egin klik erreferentzian. Eskuz zein automatikoki egin dezakezu. Erreferentzia automatikoa erabiltzea gomendatzen dizugu, liburu, helbide edo ikerketa baten kodea jarrita. Eskuz egitea aukeratzen baduzu, erabili oinarrizko forma. Bete formularioko eremuak. Egin klik txertatun. Erreferentzia berdina erabili behar baduzu artikuluaren zati desberdinetan, egin klik berrerabilin. Ez ahaztu aldaketak gordetzeaz eta azaltzeaz zein aldaketa egin dituzun artikuluan.